Bueno, ume bakar batek sufrido ez da idea, nik neuk daukadazan oroitzapen guztiak onak dira bat izan ezik. Eta bat hori da, lan eta lan kuadernotxoak bete behar ziren garai hartakoa. Astegoien ailegau, edo uda ailegau, eta debereak egin behar. Eskolakoak eta gainera kilikilirenak. Eta gainera kilikilia, kaiku aregaz berdea eta baltza eta txapela, eta nik nondik jangoik urterete dau. Eta bueno, nik azkenean topaune ban konponbidea. Aikitegaz egin debereak. Orduan zerraiten eban, hartu kuadernotxoa eta eriteri izan, zu korregidu nik zer esaten duten. Eta orduan, jartzen ginen biok ondoan, bata bestearen ondoan, eta idatzi beharrean konta egiten ez zozan. Eta orduan, ama heltzen zanean edo ite heltzen zanean, aikitek esate bazan. Horrekin dauz, eta kuadernoa bere epean geratzen zan. Orduan, sekula inork ez eban ikusi nik letraren bat idatzi eten eban edo ez. Bueno, hori zan nik usten ebana, klaro. Baina, bueno, umeak pozik itxi behar dira, eta momentu desberdinetan eukidot nik kilikili gazarremana edo kilikiliren ideiaren lotura edo dana delakoa. Ez bat azan umearoan, justo kuadernoak egin eta niretzat hori losa bat zan. Osea, itzelesko kargea zan eta etxatan guztetan eta ene nahi kuadernoarek ikusteri bet. Bere ala pasau zan, ze, klaro, pertsonaia bera simpatiko egiten zan. Eta orduan horregoten zan olako, eiterik nahi ez, baina urrintxo egi bez, badezpadan zeu zer galduko ete dogun edo, ez? Gero adinean gora joan ala, komikia deskubritu neban. Eta nik esan nuke ordutik ona, nazela komikizale. Gogoratzen dut gainera, kilikiligaz batera ipurbeltz irakurtzen neban lanik. Eta heldu zan momentua etxean garbiketa egin behar zala oin urte batzuk. Ipurbeltz hartu eta danak kutsatxo baten sartu eta soltau neba zan. Kilikili orain dinoz dut soltau. Horrek zehozer esan nahi dau. Eta noiz behinka sartzen jatelako, arduratxo bat edo, aldizkari guzti horrek igual nire etxeko kamaran baino beste lekuren baten hobeto ete dago zan. Baina ez naz kapaz soltatzeko. Eta ni normalean ez dute zer gordetzen, dana berehala soltatzen dut, baina bada oroitzapen gozo bat, eta gaur egun beste ezerk betetzen ez dauana seguruenik, ez? Eta, polita da nozean behin joan, kutsa ikusi, hautzaken du, begiratu, eta barriro kutsan gorde. Gero kilikili eguna, zube aipatu duzuna, gogoratzen dut gainera behin kotxe istriputa guzti. Eta, piper hortu batera jauzi ginen. Kilikili egun batera ginoia zala. Baina, esan ezer pasauta, jarraitu gendun juergan. Kili jaiak dira, Igonek aipatu izan dituen argazki horreitariko gehienak, ez? Kili irratian izan nintzen, birritan. Zube? Bai. Eta lehenengoan ondo joan zan, kantatzea tarantoko jatan. Bigarrenean desastrean. Irakasleari bururatu jakon, 2-3 papel neuke egin behar nebazan. Orduan, lehenengo aldu eta zunor zara eta lorea. Orduan, galderak egin da erantzun da ondo. Bigarrena eta zunor zara eta lorea. Ai ez, Ainoa! Inorrezan entera, bardina zanik. Da, 3. ja ondo esan eban. Beste izen bat zan eta hor ondo. Baina ridikuloren bat egiten be, lagundu izan dauzku kilikilik. Durangoko azoka beburuan daukat. Durangoko azoka, hotz eta guzti, sekulako hotzak pasatu izan dugu zana, eta Carlos ez da irundita bilen, baina zipizopo itzela eukan, aldatzea, zipizopo itzela eukan Carlosen lagun bategaz be, baskal ordu batzu konpartituta, ez? Eta gero, kilikili aldizkarirako alkarrizketaren bat beste be egiteko aukera izan eban, ez? Gogoratzen dut, bereziki Jon Mari Irigoyeneri egindakoa, eta gogoratzen dut hori, niretzat nik orduan deskubritu neban gitxi gora bera euskal literatura, ez da, Jon Mari Irigoyenen obrak itzela mostatzen jatazan, da orduan, ez austenean, Jon Mari Irigoyenen gana joateko, niretzat izan zen el mito, Barandiaran tabernan Donostian,
Elkarrizketa grabau zinta bi edo betere basan bueltau nintzenean zintak ez uste ia laburtxo hau ezinete doda zenein. Hurrengoa arginan ona izan zan. Eta arginan ona be gatz ba. Hirugarrenaga suberte gehiago ukine ban, ze leturia izan zan, Tapia eta leturia bikotekoa. Eta bueno, aregaz kantau te paseo batzuk emonda, ondo ibili ginen. Baina badago solako pasadizo kurioso batzuk, ez? Eta gero erreferente, nik etxean ama zan Retolasaren laguna, eta Retolasarena izena neukan, eta zelako gizon arduratzua zan, eta zein bat egin euskera gaitik, eta euskal kulturea gaitik, eta San Antonen, eta bat eta bestea. Baina niretza zan beste garai bateko, edo beste belaunaldi bateko erreferentzia. Niretzat erreferentziak izan ziren Iñaki Egurrola eta Carlos Olabarriaga, ez? Ze azken baten eurak ziren, gu gazte kuadrilatxo bat kotxetan hartu, eta gu baino umeagoak ziranak euskaraz entretenitzeko batetik bestera erabilten gindu esanak, materialak eroan da batetik bestera, edota Durangoko azokara joaten ginenean gu zaintzen ibiltzen zirenak, ez? Eta eurak dira nik sarri esaten dut, etxean ezi gaitue, baina gure txorokeri guztiak eta garai bateko nera bezaro berantiarreko zorokeri guztiak ikuste dut Carlosek eta bere Andreak eta enparoak jasan izan ebezala, ez? Eta polita da, zertarako balio izan dauzta niri? Azken baten, nik daukadan oroitzapena da, ez da izan esan Happy Flower, emongo dut, baina niretzat kilikili da aro zoragarri bat, referentzia posgarri bat, ilusio bat eta kontzientzia hartze bat, ez? Baina oso modu errazean eta oso modu naturalean egindakoa. Eta benetan, atzera begiratuta, nik ez daukat hausnarketa sakonik horren inguruan egindakoa, berez etorri jatan zeo zer izan dalako. Zertarako balio izan duztan, lehenengo eta behin, euskerearekiko lotura edo atxikimendua edo lortzeko, ez? Igonek esan daulen, Dima eta Bilbo ustartu izan ditut nik beti, eta hori gaur egun ulertzen dut sekulako bentaja dela, baina garai baten esan erreza. Herrian gainera esan Dime, esan oba, auzoa. Eta oba nire mundu txikitxoa zan, argolak, txinberak, txoriak, atxak, bolalekua, eta auzoko jaiak zaindu nietan. Eta hori zan mundu euskalduna, nekazal munduagaz lotutakoa, domeketako mesa txokolatea janda amomaken gainotakoa, eta horrelako mundutxoa, eta gero sartzen nintzen Bilbora, eta Bilbon nire lehenengo lagun biak dira, gero nigaz kiliaietan ibili izan zirenak, eta beti izaten dugu lagun egin ginela obligazioz, bakarrak inelako klasean euskera hitz egiten gendunak. Beste guztiak, ez euken solturarik euskera zaiteko, orduan guk klasera heldu, nila urtegaz hasi nintzen, eta euskera zarremana eukiteko aukera eskaini uzten biak dira, gaur egun be, nire lagun minak. Eta kili inguruan be, 3 ibili izan ginen, ez? Beste batzute bai, Gernikako Iñaki Omago eta Guillermo Garai, eta gero Aino Markinez Betorrezan, hori ikastolakoa, eta jente gehiago bai. Baina hor, batu eta ibili izan garenak beti, eta orain nina noiz behinka egiten dugu Baskaritxoren bat edo, Carlos? Dozean behin, gero eta gitzi hau, eta balez, baina, egiten dugu eta nukleo hori mantendu izan da, ez? Eta nik uste dut kilikilik be, hortan be, lagundu izan dauzkula. Erreferentzialtasun hori behintzat lortu izan dugulako. Eta baina kontzientzia hartu gendun, guk bageunkala zeo zer, euskeragaz lotuta, jakinezarren ondo zer zan, guk kontzientzia gutxieneko bat bageunkan. Zeo zer, hor baegoala, ez? Gero, beranduago edo, ulertzen dozuna zer dan, ez? Bizkaiko errealitate desberdinak ezagutzeko aukera emoizkuen kililaiak. Kililaiak herri diferentetan izaten ziren. Herri batzukuk ezagutzen den duzan, beste batzuk ez. Nik bereziki gogoratzen dodaz, Etxebarria, Markina ondokoak, garai hartan ganea Markina Etxebarria zan, orain Etxebarria dana, eta han giroa niretzat zan Obakoaren parekoa. Eta orduan, izaten zen oso erosoa, ez?
Kiliaietan guazi ginen justo batxilergotatik eta karrerara unibertsitatera sartzeko garai hortan. Eta 3 joan ginen magisteritzara. Eta nik uste dut, lehen nigonek esan dau, umeak eta ni agertzen ginela, ez? Eta horre afirmatu nintzen, ze ikasketa edo nahi neban, edo zer nahi neban nire bizitza zeitea, ez? Eta argi geratu jatan, irakaskuntzaren kontu hori, bazala niri joiatan zerbait. Eta hortan ekin izan dutzat, eta orain nino guztiz apartatu barik nago egia esan. Eta Bizkaia ezagutu gendun, ze desberdinak inen, leku batetik bestera, ze aberatza zan aurrean geunkan gizarte hori, ze desberdin egiten gendun berba leku batzutatik bestetara, ni kilik lagundu izan dut ez bakarrik bizkaierea indarrean jartzeko eta bizkaierea baloratzeko. Baita be, bizkaieraren barruan dagozan aldaera guztiekiko zaletasun bat sortzeko, ez? Zaletasun hori gainera gaur arte nio daukat. Eta hortan kilikili izan espalitz nire bizitzan, igual garatuko zen, baina seguru beste modu batera garatuko zala. Gero, Durangoko azokara joaten ginen urtero. Eta han aukera izaten gendun, gu estanean egoteaz gain, gure produktotxoak eta jenteari banatzen eta aukera izaten gendun, han zer sortzen zan ikusteko. Eta orduan, euskarazko, euskal kulturara atea niri kilikilik zabaldu dauzt. Eta lagundu izan dauzt, apreziatzen euskaraz dagoen sorkuntza eta euskaraz dagoen eskaintza guztia, ez? Eta batez be baloratzen oso ugaria dela eta oso aberatza dela, askotarikoa dela. Eta orduan ez dezara kontzientzia hartzen. Euskerea bera, askotarikoa da, ugaria da, anitza da, kulturea bera, bada, eta sarritan jenteak botatzen dauan diskurtzoren gainera sarri entzuten dut, ez? Euskararen munduak esan behar dugula eta euskararen mundua, mundu bat baino gehiago dagozala euskararen barruan, edo euskal kulturaren barruan, kultura mota desberdinak dagozala, guk hori errez geunkan eskura, kilikiliren eskutik, modu batera eta bestera. Eta gainera oso ondo pasatuz. Ezelango, hausnarketa sakonik barik, ariketa sakonik barik, zailtasun barik, gozatuz. Nik euskeraz eta euskal kulturaz kilikiliri esker gozatu egin dut. Erakargarri izan da niretzat eta divertigarri izan da. Aukera egon dauz baita ere, kulturan nor zirenak ezagutzeko. Ni oban edo diman geratu izan banintz eta mugitu ez banintz kilikiliren atxakitan batetik eta bestera, ezagutu dodazan hainbat eta hainbat jente, hainbat eta hainbat pertsona ez nebazan ezagutuko. Ibilbide profesionala bideratzeko belagundu izan dauz. Ez da kasualitatea seguruenik magisteritza egitea euskal filologia eta antropologia. Dana doa zirkulo beraren barruan, ez esaten duzu, pentsatzen hasita, honek ez eta dukir uste baino eragin gehiagorik. Seguru hori bakarrik ez dala, baina horrek bepartea izan dabala, seguru nago. Lagunak egiteko aukera. Kili jaietara joaten ginean, baina Carlosek eta Iñakik eta ardura eukite ben, guk eukben monitore moduan eta ondo pasatu eta disfrutatzeko aukera izan gengian, ez? Eta esate baterako, asteburu pasa baten gendun kanpantzun, afaltzera eroaten gindu esan honbaitera, eta guretzat hori izan ja, pentsa, lagun kuadrilla bat eta afaltzera bariko edo zapatu dirurik ez daukasunean, eta juerga baten ostean beste juerga bat, segukainera umeak gozatu egiten gendun, hori izan, itzela. Eta gero, nik uste dut, geurearekiko harrotasun puntu bat lortzeko bai. Ze gaina niri tokatu jatan aldaketa hori dala testala, ni obanez, baina dimen, Bilbokoa nintzen. Eta Bilbon, laborona de dima nintzen. Orduan, karo, hor, garai baten, erabezaro hori pasatzen zagozala ezagoz ez batean, ez bestean. Eta eukitea zeuk erreferentzi batzuk zure nortasun hori sendotzen dabenak, guzti dut oso lagungarri direla. Eta gaina pentsatzen dut hori sarri askotan gaur egun galdu be egin izan dela,
kanpotik jatortzen zerbait, enpapatzen zaitun zerbait zirimilia balitz moduan, eta zure izatea sendotzen laguntzen dabana, ez? Zer aportatzen dabala edo gerora pentsatzen hasi ginenean, kirikilik eta kirikiliren inguruan sortutako guzti horrek zer aportatu izan dago edo zer eskaintzen dago, ez? Batetik, ezer ezegoaneko baliabideak. Zer, gaur egun danetari dago euskeraz, baina garai hartan ez. Eta gainera ziren, umeen hizkeratik, umeen izaeratik oso gertu egozan kontuak, oso modu errazean eta, nik esango nuke umeen hizkuntzan berean transmititutakoak, gozatzeko hainbat aukera, niri lan eta lan kuadernilloak ez diatezan gustatzen, baina beste lagun batzui bai, aldizkaria, komikia, niretzat zen gozada bat, irratzaioak ez nebazan galtzen, zapatu goizetan jagiteko motibo bat zen kilirratia entzutea. Ego zan, ez? Eta gerora, bestetik familietako konpromisoak. Han ibiltzen ginenak ez bakarrik eta gero kiliaietar eta pasatzerakoan ja beste adin bata, ez? Baina ikusten duzu orduan herrietan eta zeinbet gurasok daukan konpromisoa euren umeak eta gune euskaldun, atsegin, ludiko baten txertatzeko. Eta gaur egun, aisialdiko taldeak ugariak dira, baina garai hartan ez dira nahi ugariak. Eta ez dira horren beste urte pasau, Baina formula hori, kililaietako formula hori da, azken baten gaur egungo aisialdi talde moderno guztiak erabiltzen da bena. Beste izen batzukaz eta programazio txukunagoakaz eta dotoreago jarrita. Baina funtzean gauza bera da, ondo pasau euskeraz. Bestetik euskal zena. Guk hori garunetaraino sartuta gaunkan. Eta nik uste dut polita dala. Polita dala ze biziz eta sentituz jasotako zerbaita. Eta gainera nik esango nuke beste kontu bat eta konfrontazio barik bizi izan dugu guk behintzat hori. Eta kezka bat edo sortzen jat, eta da guzti horren transmisioa zelan bideratu behar dan. Ez dakit transmitidu daiteken be. Eta ez dakit behar dan be. Nik neuk esango neuke, nik bizi izan dako hori haindala polita, nahiko neukela belaunaldi barriak be horrelako zerbait bizitzea. Baina behar bada, sentipen horreik gaur egungo gizartean beste modu batera dagoz bizita, beste modu batera bizi da bez. Orduan esan duzu, eta zer da, figura? Eta figura transmititzean, egiten duzu liburu bat edo erakusketa bat, edo dana dalakoa, baina hor benetan kilikili izan dana transmititzeko gai gara, benetan sentitu izan duguna, benetan belaunaldi batzutan jokatu izan dagoen papela transmititzeko gai gara, eta egitekotan zelan egin beharko gonke, ez? Ez daiten izan beste garai bateko totolotxu bat gainera sarri askotan leposa gertzen zana, eskritorio gainean, ez? Eta hor geratzen jataz, ez? Figura bera eta garai baten bizi bete izan dagoen rola transmititzeaz gain, badago hor bizipen kontu bat gaur egun faltan botatzen da dana. Eta horixe da, esateko neukana.